Ni Paulan antzaren dinez, Ondarrutarra, 76an hasi nintzen itxosun, 16 urte negoa zela, Bajuran, 9 urtein horra junitzen, Kanariasea junitzen, Kanariastik 4 urte eta erdi ingendu zen, Marruekozen da Kaolankon horre uretan, eta gerokun, Ondarrure torrite arrastan hasi ginen. Eta ni nune kontatea 85 Garanzolen geua zen, bafora zen 7 bilaz, 30 metroko bafora, 8 saldi, Etxebarriana, eta bueno, arrastin klasiku, arrasteru zen klasiku, de normalien etxen gendun, Frantzio kostan biharra, hor arte, martzu, aprilia arte, eta gerokun apriletik gero martzutik oturre arte bitxartin Garanzole atzate ginen. Bueno, Garanzolen 85 oturri erosan, eta beti geure gauz izia desan, Irlandako uretan, arrantzatik. Eta gehuazen kanaletik etxen da berrota behatzitxe 10-15 nortea, berrota barre paraleko bitxartin. Eta hor gehizen, hortxe gehizen. Behatzitxe berroi 10 zabaledan. Eta 3 egunin ez gehuazen arrainik eixebe atrabaten. Eta orduan pentsatzen duen, lau txalopa egoazen da, pentsatzen duen, kantilia buelta bat etxi. Egizin kantilin peskadili dute zana. Eta, bueno, malako baten hartu den duen erabaixi kantilia juteko. Kantilia junginean, eta gure sorpresi zinantzen, lehenengoko hasi ginean, 80-etik 120 brasa, biharrin. Eta izan zen gure sorpresioa, lehaz gazti atrapaden duen pilo bat. Eta 3-4 egunin, mari ingen duen. 6-8 kaja lehaz gazte atrapaden duen, hortxe amaitzen da gure izadi.